Ariketa honetan, eta aurrengoan, 50 eta 51 bietan, planteatzen diren kalkulatzekoak, hiru ezezagun erabiliz egin behar dira. Beraz, hiru ezezagun erabili behar ditugu, hiru ekuazio izan behar ditugu, zer bestela ez dago basterik. Orduan, hiru bilete mota ditugu, eta galdetzen digute bakoitzeko zenbat dauden, beraz. Dituko diogu, isa, 50 euroko bileteak, i, 100 euroko bileteak, eta zeta, 200 euroko bileteak, kopuruak. Izaten digute, 21 bilete direla, beraz, isa gehi zeta, berdin, 21. Erreza. Eta izaten digute, dirutan, bilete horiek, direla 1.800 euro. Orduan, isa bilete 50 eurokoak, 50 isa euro. Gehi 100 i, gehi 200 zeta, da 1.800 euro. Eta maitzeko, 50 euroko bileteak, 200 eurokoak baino, 5 bider gehiago direla jakinda. Berrogeta marrekoak edo 200koak dira gehiago holan esan da. Argi dago berrogeta marrekoak direla gehiago, 5 bider gehiago. Beraz, izango du isa dala 5 bider zeta. Eta ja baditugu hiru ekuazioak. Kasu honetan, azken ekuazioan isa bakamuta dagoenez, beste bietan horreztuko dugu, eta ja geratzen da sistema normal bat, hau ere normala da, bi ezaguneko sistema bat ebatzi alduguna. Kasu honetan, ekuazio hau zenbaki handiak dituenez, pentsatu aldugu aldala simplifikatu zati 50 adibidez. Eta geratuko zen, isa gehi i gehi lau zeta berdin 36. Berdin dio zein erabiltzen duzuen, hau zein bestea, berdin dio. Horren ebazpena zuek egin.